A que baso jatetxia, a ber, nondikan sortu zan proiektu hau, noiztikan zaudete bertan martxan? Ba, bitu, a que baso jaio zan 2005-tien, bale? Bai. Hasiera batian izingo zan, ba, holan, eba, eskontzak edo, ba, eventuak emoteko jatetxe bat, bai, telefonu, hasi zan geika, eta esan gendun, ba, venga, ba, putzura, ba, goi, ez hasiko gara zabaltzen astelentik domekara, ikese aloke dioskiera. Osa, hasiera batian bakarrikan, bai. Banketen txakota hola. Oize. Ados. Eta, ba, hori, ba, hasi ginen zabaltzen astelenetik domekara, eta, bueno, ba, kostau jaku. Nasiltzen. Nasiltzen. Ba, lasai, zu hartuotik da honea bota. Iriste zean bezala. Da, piano-piano, hasi ginen balan egiten astean zehar. Bai. Eta hortxe gabiz, ba, 16 urte bagoia zeiten. Bale, eta guain orduan, baino jarraitzen dezu ze banketekin da historikin, edo... Bai. Oine, COVID-akin, hau pandemia eta abestie, ba, eskontzakin, ba, txarto gabiz. Azkenien, ba, bildurra, ba, deko gubernean da txarto gabiz. Baina, bueno, ezin kejau. Garrai arraruak pasatzen ari dira, eta bai. A ber, errefranak esaten dauen moduen, pues no hai mal que por bien no venga. Ba, bueno, ba, ez deko guze eskoltzarik, baina, bueno, azte bukaeratan, ba, bueno, ba, jateari emote hortzagu, orduan, ba, jende gehiago esatute osku. Orduan, ba, horretan gabiz, bai. Bale, baina orduan, bueno, jatetxe guan irikita, zabalduta, eta dara martxan orduan, ez da? Bai, posik, ezin kejau. Ez da gutxi, gaur egun. Urtengo gara, no hai mal que 100 años dure. Gutxi hor.